Hartu arnasa, poliki. Eta askatu, astiro. Berriro, arnasa barrura. Eta kanpora. Utzi zure gorputza, astiro jaisten. Pisua sentitzen. Zoruaren sostengua. Ez duzu ezer egin behar orain. Ez duzu inorentzat izan behar. Ez duzu frogatu behar. Bakarrik egon. Hemen. Arnasa sartzen denean, utzi zabaltzen. Arnasa ateratzen denean, utzi askatzen. Zure aurpegia lasai. Sorbaldak bigundu. Eskuak epel. Eta orain, irudikatu barruan argileun bat, txikia agian, baina bizi-bizia. Argi hori ez da kanpotik datorrena, zurea da, beti izan da. Agian, noizbait, bakarrik sentitu zara. Agian pentsatu duzu zerbait falta zela, norbaitek osatu behar zintuela, edo bizitzak zerbait kendu zizula. Utzi oroitzapen hori agertzen, epaitu gabe. Orain, jarri esku bat bihotzean, eta bestea sabelean. Sentitu beroa. Hau da zure ankla. Hau da zure itzulera. Arnasa hartu. Eta barruan esan. Ez nago bakarrik. Arnasa askatu eta gehitu. Osotasuna naiz. Ez zara zatia, ez zara erdia, ez zara faltazen zerbait. Zara osori jaiozen izakia, zara arnasa bera, zara bizitza den adierazpen osoa. Zure barruan dago maitasuna, zure barruan dago indarra, zure barruan dago gidaritza. Ez dago ezer kanpoan, zuk barruan ez duzunik. Irudikatu orain zure gorputzaren muga biguntzen. Zure azala ez da amaiera, baizik eta zubi. Zure arnasa, zuhaitzen arnasa da. Zure taupadak lurrarekin sinkronian doaz. Zure existentzia ez da isolatua. Ez zara bakarrik ibiltzen, bizitza zurekin doa. Sentitu sare ikusezin bat, argiaren finak, pertsona guztiekin lotzen zaituena. Eta sare horren erdian, zu. Ez bakarrik, baizik eta konektatuta.
Esan barruan, indarrez, baina goxotasunez. Ez naiz inoiz bakarrik egon. Ez zait ezer falta. Nahikoa naiz. Osorik naiz. Ni naiz behar dudan guztia. Utzitz hauek gorputzean sartzen. Ez buruan bakarrik, zeluletan. Pentsatu orain etorkizuneko une bat, bizitzaren gurpilak azkar biratzen duenean, zalantzak itzultzen direnean, bakardade zaharra agertzen denean. Ikusi zure burua une horretan. Eta orduan, ikusi nola automatikoki esku bat bihotzera eramaten duzun, eta bestea sabelean. Arnasa hartu, eta barruan entzuten duzu ahotsa. Ez nago bakarrik, osotasuna naiz. Ikusi nola gorputza lasaitzen den, nola lurra berriro sentitzen duzun, nola argi txiki hura pizten den berriro. Hau da zure oroitzapena, hau da zure etxea. Ez zaizu ezer falta. Ez zara atzean geratu, ez zara hutsune bat. Zara itsasoa tanta batean, zara basoa hazi batean, zara osotasuna forma honetan. Eta noizbait ahazten baduzu, gogoratu, eskua bihotzean, eskua sabelean, arnasa sakon, eta hitz hauek, ez nago bakarrik, ez zait ezer falta, osotasuna naiz. Arnasa sakon bat hartu, eta poliki-poliki itzuli. Zure erritmora, zure presentziara, zure osotasunera. Eskerrik asko.